personaiak ezagutuko ditugu gaur, eta haiek izango dira Donostiako haur guztien ordezkariak, haur danborradari hasiera emango diote, eta baita bete beharrak izango dituzte. Aurten intxaurrondoko haur danborrada egokitu zaio danbor nagusia eta personaiak jartzea, eta horiei guztiei banan-bana sarrera emango diegu. Izenak emango ditut, eta banan-bana sartuko zate, bale? Argoiz Etxezortu San Jose, danbor nagusia. Torri da, ez? Jon Saizar Biles generala, eta Ane Martin López bere laguntzailea. Valentina Errante Santos, alkatea. Odei Abarka Lopetegi, notarioa. Ailin Kristen Ziabitxai López, easo ederra. Eta Elena Pascual Loi eta Naia Abal Aldaz, damak. Aitor Ponce Nieto, arrantzalea. Ekaitz Fernandez Otegi, artzaina. Paola Errante Santos, irulea. Ibai Redondo Lerones, dendaria. Ariane Valderrama Aldasoro, urketaria. Ander Bermejo Gómez, mandazaina. Aimar Benavente Briones, iritarra. Eta nola ez? Palafrezainak, Leo Pina Castro, Mateo Lasa Santos, Ollán Benavente Briones, Helene Celestino Creo, Bruno Larramendi Cruz, eta Unax Manzano Irigoyen. Bueno, hementxe dituzue denak, txalo bero bat denontzat. Eskerrik asko, Ana, egunon eta ongi etorri guztioi. Bueno, hauxe duzue, 2026 urteko haur danborradaren ordezkaritza. Ondo dakizuen bezala, ala sentitzen dugulako, askok, San Sebastian eguna hiri honek daukan legatu politxenetakoena da, maitatuena, estimatuena, gainera belaunaldi pasa dena, eta uste dut haur danborradak ezin hobeto ordezkatzen duela belaunaldi pasatzen den legatu hori. Baina gaur hemen dauden geure protagonista txiki handi hauek, tarea garrantzitsuak dauzkate. Ze beraiei tokatzen zaie, haur danborrada zaintzea, beraiei tokatzen zaie gainera balio berriak txertatzea, eta begirada gaurkotuak ere txertatzea gaurko haur danborradari. Ze belaunaldi pasatzen delako arrakasta dauka geure festa maitatu honek. Esan bezala ardura daukazue. Zuei tokatuko zaizuelako urtarrilaren 20an, hemendik, justu hiri erdugunean, kalepoza jartzea, ez da bat ere erreza, baina kalepoza jarri beharko duzue, alaitasuna, eta zuek besteak beste ordezkatzen duzue, danborradaren oraina, baina baita etorkizuna ere. Eta begira, zein garrantzitsua den zeuen tarea, justu, lehenengo danborrada hiri honetan, 1927an atera zen. Duela, 89 urte, Euskal Bilerak atera zuen. Beraz, zuek, iragarriko duzuena da, datorren urtean, 100. ospatzeko aukera izango duguela. Beraz, zuek, tareak ondo egiten baldin badituzue, datorren urtean mendeurrenera aiatuko gara, hori da zuen tarea. Umore ona, kalepoza, oraina eta etorkizuna simbolizatzea. Eta bai gustatuko litzaidak egintzat, hemen zaudeten guraso, anpa, elkarte, danborrada guzti hori ere eskerrak ematea. Ze esan bezala, legatu politia da gurea, maitatua eta estimatua duguna, eta horri esker, hiri honetan 5.000 haur baino gehiagok parte hartzen dute geure festa maitatu honetan. 4.000 inguru haur danborradan hemen, urtarrilaren 20an, beste mordoxka batzuk ere badauzkagu, 19an, arratsaldez, Partezarri inguruan, Amara auzoan baita ere, baina horren atzean badakit ordu asko dituzuela, lan asko egin duzuela, gaur guztiok hemen egoteatik, beraz, ez da gutxi, 5.000 haur hiri honetan zalaparta jotzen, kalepoza eta umore ona jartzen. Beraz, esan bezala, zuei dagokizue, aurtengo legatu hori, etorkizunera bidaltzea, zuei dagokizue, Donostia arsena zer dan ondo baino beto erakustea. Beraz, gora haur danborrada eta gora Donostia. Beno, gero, beraiekin hitz egiteko aukera izango dugu, galderak egiteko, bai? Baina aurretik datu batzuk eman behar ditut. Eta hasiko naiz esaten 2026ko haur danborradak aurreko urteetako parte hartzaile kopuru oso antzeko izango duela. Hortaz, urtarrilaren 20an, eguerdiko 12 baino pixka bat lehenago,
alderdi ederren 4.630 haur bilduko dira. Hain zuzen ere, 2.286 neska izango dira eta 2.154 mutil. Hau guztiak izango dira 38 ikastetxe eta elkarte ordezkatuko dituzten haurrak eta guztira 45 konpainia osatuko dituzte. Será, por tanto, una tamborrada muy, muy participativa, con 4.630 participantes. De ellos, 2.486 son niñas y 2.144 niños, que representan a 38 centros escolares, son 45 compañías, y bueno, vienen de tanto de centros escolares como de asociaciones. Konpainia horien guztien artean aurten Intxaurrondoko haur danborradaz gain, ikastetxe bat azpimarratu nahiko genuke. Herri Ametsa ikastola. Aurten 50 urte beteko ditu ikastetxe honek lehen aldiz haur danborradan parte hartzen hasi zenetik. 1976 urtean, bere lehen parte hartzean, haur danborradan 16 konpainia zeuden, eta gainera, Herri Ametsa ikastola gisa desfilean parte hartu zuen lehen ikastetxea izan zen. La ikastola Herri Ametsa cumple este año su 50 aniversario, participando en la tamborrada infantil. Y este año queremos subrayar su participación a lo largo de esta presentación. Fue en 1976, cuando participó por primera vez. En ese momento había 16 compañías en la tamborrada infantil y además fue el primer centro escolar que participó bajo la denominación de Ikastola. Por ello, para conmemorar esta efeméride, el próximo viernes 16 en el Victoria Eugenia, durante la fiesta de la tamborrada infantil, se recibirá la corbata conmemorativa. Bueno, txalo bero bat ere Herri Ametsari. Baina, aurten beste nobedade bat ere badaukagu. Eta dakizuenez, auzoetan hainbat ikastetxek zein elkartek, danborradak ateratzen dituzte San Sebastian egunaren aurreko egunetan. Aurten urtarrilaren 19an egongietorri emango diogu lehen aldiz Kañoietan elkartearen danborrada txikiari. Kañoietan txiki debutará en la tamborrada infantil este año en las calles de la parte vieja el 19 de enero por la tarde. Y se sumará a Cresala Txiki, Gaztelubide Txiki, Unión Artesana 150 haur danborrada, que realizarán sus recorridos entre las 6 y las 8:30 de la tarde. Y estas 4 tamborradas contarán con la participación de 830 niños y niñas. Además, el mismo día 19, desde el mediodía, otras 7 tamborradas infantiles de diferentes centros escolares ambientarán la ciudad en Amara, Parte Vieja, Altza, Aiete, Antiguo, Intxaurrondo y Gros, pero no serán las únicas, ya que en los días previos, tanto el viernes 16 en Bidebieta como el sábado 17 en Ibaeta, Martutene, Antiguo e Intxaurrondo, se podrá disfrutar de otras tantas tamborradas que nos anunciarán que el día más grande de la ciudad está por llegar. Beno, guain, protagonistei paso eman aurretik, ohar bat, baldintza meteorologikoak, urtero bezala. Esan beharra dago, eguraldi txarra egiten badu, oso txarra egiten badu, Donostia Kultura Festakek urtarrilaren 20an bertan jakinaraziko dula ofizialki danborrada bertan bera geratuko dela. Horretarako goizeko 10:00 gutxi gora bera, testu mezu bat bidaliko die haur danborrada guztietako arduradunei. Hori eta ez beste dozein izango da informazio ofiziala. Hori gertatuko baliz, danborrada ospatuko litzateke 25ean, igandean. Eta egun horretan ere, ezingo balitz, eguraldiarengatik, bertan bera geratuko litzateke. Gazteleraz, por si acaso, un aviso. Si las condiciones meteorológicas fueran adversas, Donostia Kultura Festa comunicaría oficialmente la suspensión de la tamborrada infantil el mismo día 20, aproximadamente a las 10:30 de la mañana, a través de un mensaje de texto a los responsables de las tamborradas infantiles. Ninguna otra información que pueda surgir va a ser oficial. La única oficial es la que va a mandar Donostia Kultura Festak. En este caso, la tamborrada infantil se celebraría el domingo 25 de enero, esperando que haga bueno. Si las condiciones meteorológicas volvieran a ser malas, tendríamos que suspenderla definitivamente. Ya lo siento. Bueno, ahora me toca
Oain protagonistak zuek zeate, eta oain galdera batzuk egingo dizkizuegu. Gero, kazetariak izango dute aukera, baina nahi tukatzen zaitu orain. Orduan, badakidan nola funtzionatzen duen. Piztuta dago? Bale. Aurrena galdetuko diogu danbor nagusiari. Argoitz. Zutzea? Ez, bai. Bale. Ze ensaiatu izango duzu asko? Bai. Bai. Eta zer pentsatu duzu esatea egun horretan? Ze uste duzu nahi dutela gainerako danbor joleak ikusi eta pentsatu zuk esango duzula? Ze asmoa daukazu esateko? Egun horretan ondo pasatzeko eta asko disfrutatzeko. Hori da importantena. Urtean bakarrik behin ospatzen dela. Hori oso importantea da, urtean behin eta ondo disfrutatu. Eta da, ez? Bai. Funtzionatzen duen, bai. Zuzaldian gainean joan behar dezula. Beldurrik? Ez. Oituta? Bueno. Bai. Nei beldurra emango lirateke. Beldurra ondila, Eta zaldiak hasten bada ez dakit, gauza arraruak egiten? Ez dakit, jakingo dute. Disfrutatu ala ere, bale? Bueno, alkate ordea ez. Egun horretan alkatea izango dena daukagu hemen, eta ez dakit alkateak nahi dion galderaren bat egin berak ordezkatu duen alkateari. Jo, behitu. Aurrekoan galdetu nizun, gainera, zuri tokatuko zitzaizula, hemen zuden aur guztiei, aurrean izango dituzun 5.000 aurrei, mezu bat helaraztea. Dana ezin da kontatu, ze sorpresak utzi behar ditugu urtarrilaren 20irako, baina igual pistatxoren bat emango diguzu zer esango duzun egun horretan. Pista da, izadak bete ditun egun urteen lotura daukala. Egun urte izada, konstituzioen parantzan, beraz egun urte damakigu festa topera bizitzen, zeuk ere ala xingo duzu? Bai. Bai, eta nola ospatuko duzuzuk aurtengoa? Badakit, alkate izango zarela, baina lana egitea tokatuko zaizu, baina, divertimendu pixkatere jarriko diozu egunari, ez? Bai. Bai, familiarekin, lagun artean? Bai, familiarekin, bai, lagunekin, bai. Eta gainontzeko diskursoa, badakizue, urtarrilaren 20an, eguerdiko 12 okerrez bali manago, hementxe, balkoitik. Beste zu zer gaitzeko, alkate anderea? Ez. Bai, ondo pasatzeko. Alaxe egingo dugu. Eskerrik asko, hirurogei. Oso ondo, oso importantea da hori, denok disfrutatu eguna. Oso egun berezia da baten bazuentzat. Ardura handia daukazue, baina disfrutatu inberdezue, denok. Oain ja, kazetari emango jogu aukera. Norbaite galderaren bat egin nahi badu, nik mikrofono pasako diot. Kaixo, egunon, eta zoriona lehenik eta behin protagonistei. Danbor nagusiari galdera. Imaginatu, atzerritik etorri naizela, eta azaldu behar didazula, zer egin behar duzun, edo norri izango zaren aur danborradan. Nola azalduko zenuke? Ni danbor urte honetan, Donosti, danborrei ni zuzentzen diotet, eta danborra da. Eta nire danborrareri ere bai zuzentzen diot. Galdera gehiago? Bai, nik gehiago. Eta eskatuko dizut baita ere esatea, zuretzako zer ohore den izatea pertsonaia hori. Pertsona hau izatea oso importantea da eta garrantzitsua. Oso ona. Oso pozik jar nintzen eta ez nun ustenik izango nintzela. Nori esan zenion, lehen da bizikoa, nori izan zen? Ama aita edo... Nire familiari eta hori.
ondoan duzuna, zu izango zara alkatea. Gauza bera eskatuko dizut, ze paper dauka alkatea gaur Danborradan? Bueno, alkatesak daukan abantaila da balkoian diskursa irakurtzea. Bista ederra duzu hortik, Eta zuk nola jaso duzu albistea edo? Norengana jo zenuen lehendabizikoz edo... Familia, bai. Eta zer esan zenien? Horitzen zara hitzezit zer esan zenien edo? Oso pozik negoela. Eta ilusioz ere bai. En Avenida Tolosa 95, Peluquería Cristina Vignolle. Ven a ponerte guapa y a cuidar tu cabello. El estrés, la mala alimentación y los malos hábitos afectan a la calidad de nuestro cabello. En Peluquería Cristina Vignolle te ayudaremos a tener salud capilar. Trabajamos con Índago y Nuvea, una línea a base de aceites esenciales y extractos vegetales de plantas que nos da como resultado el equilibrio y el correcto funcionamiento de nuestro cuero cabelludo. Recuperaremos y mantendremos nuestro cabello sano y fuerte, prolongando su vida. También trabajamos con Screen y sus productos veganos, ecosostenibles y con envases 100% reciclables. En Avenida Tolosa 95, Peluquería Cristina Vignolle. Belleza y bienestar para tu cabello.